Eguerdion, eta ongi etorri, Aiorak esan bezala, 3. ardatz honetara, subiranotasuna leian izenburua jarri diogu. Zergaitik ekarri dugu gai hau gaur talaia feministara, promo bideoan uste dut, Nikolek eta Maik esaten zuen bezala, nork erabakitzen du nola bizi garen, galdera ekarri nahi genuen, norrari da erabakitzen, nondik, bai, zertarako, ze helbururekin, galdera horiek aztertu nahi genituen, galdera horiek plazaratu nahi genituen, eta ikusi duzuen bezala formatuz behintzat, galdera horiek eztabaidara ekarri nahiko ditugu. Konstatazio batetik hasten gara, eta konstatazio hori bada subiranotasuna, hau da, gure bizitzen gainean erabakitzeko daukaguna ahalmena, daukagun gaitasuna, gutxitzen ari dela edo kentzen ari zaizkigula. Konstatazio horrek ardura bat ekarri digu, eta ardura horretatik ekin diogu ideia batzuk biltzeari. Geure gorputzen, geure bizitzen, geure herriaren, geure hizkuntzaren, geure legeen, erabakitzeko gaitasuna kentzen ari dira, galtzen ari gara, eta haustura momentu batean gaudela uste dugu. Horregaitik ekarri dugu, baina ekarri dugu ere guzti hau egin nahi genuelako begirada konkretu batetik, begirada hori da feminista eta soberanista edo independentista garen horretatik, eta horretatik ekingo diogu Maiari. Goizean esan den bezala, gaur Kizkitzarekin batera Ainhoa egon behar zen hemen, ezingo da egon, baina bueno, Ainhoa ere egon da, ideia hauen elaborazioan, eta gero ere jarraituko du, ideia hauekin ateratzen dugun guzti horrekin. Pentsatzen dugu guk ere badaukagula zer esana, zer aztertua, munduan gertatzen ari denaz, geopolitikan gertatzen ari denaz, guk ere badaukagula zer esana eta zer aztertua begirada honetatik estatusaren inguruko eztabaidan edo nazio zapalkuntzaren eztabaidan, guk ere badaukagula interpretatua eta interpelatua euskararen kontrako eskuhartze judiziala gertatzen ari denean, guk ere badaukagula edo bagabiltzala, lanbide arteko soldata, pentsio duinak, soldata minimoaren aldeko lana egiten, eta gu ere bagabiltzala salatzen abortu eskubidea zalantzan jartzeko saiakerak egiten ari diren honetan, edo indarkeria matxista zalantzan jartzen ari diren honetan, saiatzen behintzat, edo transfobia saiakerak ikusten ditugunean. Guzti hori burujabetza ikuspegi batetik, subiranotasunaren ikuspegi batetik aztertu nahiko dugu, eta galderak ekartzen ditugu gehiago, ideiak ekartzen ditugu gehiago, eztabaida egin nahi dugulako hemen zaudeten guztiokin. Kizkitzarekin egingo dugu solasaldi laburtxo bat eta txikitxo bat ere bai, Kizkitzak ekarriko dizkigulako 3 galdera horien inguruko eduki zenbait eta ideia zenbait ere bai. Igual solasaldiari hasiera emateko eta galderekin hasteko 3 ideia azpimarratu nahi nituzke, berak esandakotik begirada markatuko dizkigutelako bai. Lehenengoa izango litzateke subiranotasunaren kontzepzioa edo ulerkera aldatu egin dela, eta zabaldu egin dela maila batean, pluralean ulertzeko saiakera bat badagoela azken urteetan mugimendu eraldatzaileetatik etorri diren proposamenekin. Bigarrena izango litzateke burujabetza formalaz gain burujabetza materiala ere kontutan hartu beharko genukeela horretatik, eta 3. Ez dela hainbeste utopia bat, ez izan edo ez, baizik eta praktikatik, eguneroko praktikatik, eraiki eta egin dezakegun zerbait dela. Gauza askoz gehiago esan ditu, baina, 3 horiek hartuko nituzke solasaldia hasteko eta Kizkitzari galdetu euskal feminista eta soberanista edo independentista bezala kokaleku horretatik, subiranotasuna behar dugu, zergaitik? Bueno, egunon. Entzuten da? Bai? Bai? Bale. Bueno, nik uste dut galdera dela pizka bat galdera trampa bat, ez? Zeren, buelta emango bagenion, ez? Esango genuke, nor nahi du menpekoa izan, ez? Nork nahi du bere erabaki gaitasuna bere lurraldetatik kanpo edo bere interesen kontra edo beste interes eta genealogia batzuen arabera hartuko dutenen gain utzi, bai? Orduan, zalantzari gabe, burujabetza soberania edo subirania ezinbestekoa da, besteak beste, guri dagokigulako, gorputz, lurralde eta nazio gisa, gure egunerokoa eta gure komunitatearen etorkizuna erabakitzea, antolatzea eta egikaritzea, bai? Hori esan da, nik esango nuke,
Euskal Herriko burujabetza prozesuari begiratuta, burujabetzaren ezinbestekotasuna hiru arrazoiengatik azpimarratu daitekeela, ez? Alde batetik, Euskal Herriko feminismo soberanista ez diolako uko egiten eraldaketa osoari, bai? Eta bere jendarte osoaren eraldaketa prozesuari, bai? Eta iruditzen zait hori ja elementu oso importantea dela, porque horrek eskatzen dizu transizio bat, horrek eskatzen dizu planifikazio bat, horrek eskatzen dizu ez soilek zure balore politiko eta ideologiarekin bat egon daitezken persona hoien ongizateaz arduratzea, baizik eta herriaz arduratzea. Bigarren elementua da gu arima imperialista duten Estatu espainol eta frantsesarekin alderatuta gu eraikuntza prozesu batean gaude, osea guk autonomismotik edo soberania ukatu batetik soberaniarantz doan lurraldea gara, eta horrek zalantzari gabe prozesu eraikitzaile eta eratzaile bat egiteko aukera ematen digu, bai? Eta hori ez zaio gertatzen, esan dudan bezala, arima imperialista duten Estatu espainolista eta frantsesari oso modu reaktiboan afrontatu behar dutela soberaniaren inguruko gatazka, ez? Gu berriz, modu eraikitzailean eta konstituziogile baten arabera afrontatu dezakegu eztabaida hori, ez? Eta nik uste dut horrek ematen digu aukera bat uzurik aipatzen zituen gako guzti horiei erantzuna izateko, ez? Gure autogobernuaren ereduari erantzuna izateko, gure eskubideak egikaritzeko izan beharko genituzken bitarteko eta aritzeko, gure nazio lurraldeen arteko bertebrazioaz aritzeko, guk eraikitzeko aukera dugu, bai? Eta estatu-nazioak, krisian dauden estatu-nazio horiek berriz defentsiban daude, eta horrek zalantzari gabe feminista soberanista bezala beste modu batean kokatzen gaitu, ez? Eta hirugarren elementua, askoz ere, nik esango nuke, printzipiozkoagoa da, bai? Patriarkatua eta kapitalismoa zalantzari gabe mendeak iraun dituzten prozesuak dira, gure idiosinkrazian, gure gorputzetan, uzurik aipatzen zuen bezala, gure lurraldean gure lurraldeak eta gure gorputzak eraiki dituztenak, bai? Beraz, guk behar dugu prozesu bat deseraikuntzarako. Gu behar dugu prozesu bat babesteko deseraikuntza prozesu ibilbide horretan, babes gehiago eskatzen dituzten lurraldeak edo sektoreak, ez? Gu behar dugu prozesu bat behartzeko beste batzuk errespetatu ditzazten gure eskubideak, ez? Gu behar dugu estatu bat eta estatu aparatuak gure prozesu hori eta gure transizio hori garantiekin egin ahal izateko, zeren prozesu hori ez da, uzurik esaten duen bezala, erabaki bat, prozesu hori ez da galdera bati erantzutea, prozesu hori da, prozesu deseraikitzaile bat, zerbait berria eraiki ahal izateko. Eta ibilbide horretan gainera, eraikuntza horrek, ongizati materiala ziurtatu egin behar du. Beraz, arrazi guzti horiengatik, klaro behar dugula boterea, klaro behar dugula estatu komilen artean nazio batek izan litzazkeen boterea eta autogobernu gaitasuna eta aitortza eta erabakia. Horrez gain, nik esango nuke, tarte honetan, beharra dugula, guk hipotesi bat jartzen dugulako mahai gainean, ez? Eta da, bai mundu mailan eta bai Euskal Herrian, burujabetza lehiak markatuko du urrengo hamarkadetan, ez? Mundu mailan zergaitik. Nik uste dute bai amaiak eta aurreko mai inguruan aipatutako, Nikolet ere aipatutako elementu batzuk ekarri beharko genituzkela gure gogoetara, ez?
Osea, esan dezakegu globalizazio neoliberala krisi batean dagoela, bai bere kontzeptuan eta bai bere praxi internazionalean, eta mai gainera etortzen zaigula bai protekzionismo ekonomikoa, bai nazionalismo konservadore ekonomikoa, eta baita ere estatuak funtzio berri bat hartzen du. Kanpora begira, elite ekonomiko batzuen interesen defentsa, eta barrura begira, elite berdinek eskatzen duten kontrol eta garapen politiko instituzionalean, bai? Beraz, zalantzari gabe, testuinguru horretan, nun soberaniaren lehia erdigunean egongo den Euskal Herriak eta Euskal Nazioa, bai? Euskal komunitatea kokatu egin behar da bere tresneria eta almen guztiarekin, bai? Ezango nuke hori ez dela ematen bakarrik mundu mailan, nun esan dudan bezala potentzia ekonomiko horiek krisian egonda, barrura begira eta modu reaktiboan kokatzen diren eta haustura bat edo hautsi egin dute globalizazio ekonomikoaren logika politiko eta internazionala, eta momentu honetan beste logika politiko bat eta ekonomikoa eraikitzen ari den, beste logika politiko eta ekonomiko bat bere ideologia propioa ekartzen duena, bai, zeren logika ekonomiko horrek, ideologia ere konservadore nazionalista eta itxi bat urzurik planteatzen zuen bezala, interdependentziarik abida ematen ez diona nagusitzen ari du, ez? Eta orduan, eztabaida horretan eta joku horretan guk soberania behar dugu, ez? Baina bestetik ere, gure ustez, ibilbide berdinean, Euskal eskalara ekarrita, guk sentitzen dugu Euskal Herria ere badagoela momentu honetan ziklo historiko batean, egungo testuinguru autonomikoetatik edo burujabetzarantz, bai? Eta orduan hor, feminista soberanista bezala gogoetatu beharko genuke, bukaeran gure transizio feministarako menpekotasunak ze kostoa ekartzen dio, bai? Menpekotasunak ze kostoa eratortzen dio transizio feministari, eta transizio feministan, uzurik planteatzen zuen bezala, transizio feministan gako izango liratezken erronka material batzuetarako ze soberania behar dugu, bai? Eta soberania hori nola gauzatuko dugun, bai? Orduan berez, ustez, bi galdera horiek egitea, menpekotasunaren kostoa Euskal Lurraldeetan eta transizio feministarako ze soberania eta nola egikarituko dugun soberania hori, lehen mailako eztabaidak dira gurean, bai? Eta horretan kokatuta nik bakarrik bi aipamen egin nahi ditut, iruditzen zaidalako importanteak direla gero erabakitzeko euskal feminista, soberanista eta independentista bezala nola kokatu nahi dugun gure buruan eztabaida soberanistan, bai? Baina nik uste dut lehenengo elementua da ulertzea bai feminismoak eta bai Euskal Herriak lortzen duen guztia indar harremanen eta indar harremanen korrelazioaren ondorioa dela, bai? Eta Euskal Herria lortu duela, nolabait esateagatik, autonomia maila bat, lurralde bakoitza bere autonomia maila ezberdina dauka, luze litzatek hitz egitea, baina bere autonomia maila ezberdina dauka, baina bi estatu doktrina esan duan bezala eta maila batean arima imperialista eta doktrina supremacista duten bi estatu horiek, beraien alegin guztia egingo dute eta egiten ari dira ditugun kompetentzia eta gaitasunak igatzeko eta urratzeko, baina ditugun kompetentzia horietatik harago joan ez gaitezen, ez? Eta iruditzen zait hori oroitzea edo genealogia hori buruan izatea oso importantea dela, ulertu ahal izateko momentu honetan ere Estatu espainolean eta beste modu batean frantsesean, baina baita ere dagoen krisi instituzional eta maila batean territoriala, ez? Momentu honetan aukera errealak egon daitezkelako
lurralde eztabaidan salto politiko batzuk emateko. Eta aukera hori irekia dagoenean, arima imperialista hori esnatzen da, bai, vorazidade osoz eta indar osoz esnatzen da, Aznarrek behin eta berriz bere elkarrizketa ezberdinetan oroitzen digun bezala, eta nik uste dut guk feminista soberanista bezala eragin beharko genuke eztabaida horretan, indar korrelazioak gure herrira eta gure herrietara, gure gorputzetara eta transizio feministarako ezinbestekoak ditugun soberania hoiek, pluralean hitz egin da, baina soberania hoiek lortzeko, ez? Eta ze kostoa dauka, hori da posizio politiko bat edo, eta ze kostoa du momentu honetan, bai, menpekotasuna transizio feministaren norabidean, bai. Eta hemen ez dut luzatu nahi, bai, baina sentitzen du zintzoki ari zaigu